Bidangozeko irudiak dira, errekak gainezka egindu eta herritarrak oso larrituta daude. Esako urtegiaren inguruan bota du gehien, 132 litro metro karratuko. Eliza barruraino sartu da ura. Xabierren 111 litro metro karratuko eta Arangoitin 82 metro karratuko bota ditu. Nafarroan gutxienez 5 errepide itxita daude denboralearen erruz. Agoitzen goiz osoa euritan eman du, zuhaitz ugari daude errepideetan botata. Bai, gau gora beratsua, ezta, euria, izetea, kaskabarra ere egin du fuerte xamar, eta goizeko 9 arte ematen zuen oraindik gau ilunean geundela. Herrian batez ere urasko garaje batzuetan, eskolan, poligonoan ere enpresa batzuetan, eta goiz osoa daramagu ura kentzen. Pirineo inguruan alerta maksimoa ezarri dute bihar eguerdira arte 12 ordutan metro karratuko 150 litro botako dituela aurreikusten dutelako. Nafarroako erdialdean eta hegoaldean berriz eurijasek behera egingo dute eta arriskua jaitsi egingo da. Urumea ibaia lasai doa, hala ere gainezka egiteko arriskua duten lekuetan azti daude bizilagunak. Pues tengo el taller aquí al lado y tengo ya experiencia de 3 inundaciones. Está muy bajo ahora. Gipuzkoako dia ere alertan dago. Ambulantzia batzuk, baita ere atera ditugu kalera todoterrenoak, eta baita ere dauzkagu logistikako taldeak preparatuta alberge batzukin eta karpa batzukin. Urak erabat hartu zituen iaz Loiola auzoko kale hauek. Por si acaso estamos subiendo. Bada ezpada produktu guztiak leku altuetan jartzen ari dira. Otra vez, pero vamos, esto es un rollo. Ez dakit, garajeko gauzak igual hilotzen, o ez dakit, hasiko gean, o... Euria egin du, baina uste baino gutxiago. Alerta laranjatik abisu horira jaitsi du herrizain gosaiak. Orain arte Gipuzkoan, Arrasate eta Zarautz inguruan bota du euri gehien. Astigarragako Ergobia auzoan iaz puntu honetan Urumea ibaiak gainezka egin zuen, baina oraingoan momentu zegoera oso bestelakoa da. Goizean zehar euri askorik ez du bota eta ibaia oraindik baxu doa. Esan dute kristona ere biagula, baina ez dakit, eraikoan. Naiz eta egoera lasaia izan, arretaz jarraitzea gomendatzen da datozen orduetan euria egiten jarraituko baitu. Bizkaian dagoeneko abisu horiak kendu egin dute, baina getxon adibidez udalak zenbait aholku eman ditu. Herritarrek edozein larrialdi izan ez gero, bat bi zenbakira deitu beharko dute, eta gomendatzen da putzu handiak sortzen diren lekuetan. Ez aparkatzea, ez da itsasotik edo ibaiatik gertu ere. Denboraleak ez du ezustean harrapatu jendea eta adi ibili da. Errekak badauze, jende kotxeak eta desaparkaten ez da, errekan ondoan. Eguerdian euriak atsedena eman du eta jendeak aterkia isteko aukera ere izan du. Hala ere, bart euri ugari bota du Bizkaian. Elorrion metro kuadroko 38 litro pilatu dira eta Karrantzan 31 litro. Araban ere abisu horiak kendu dute gaurko. Goizean euri gutxi bota duen arren, gauean litro ugari jaso dira zenbait puntutan. Dulantzin metro kuadroko 24 litro bota ditu eta Laudion 22 litro. Biharko ere abisu horiak kendu dute, bai Araban baita Bizkaian ere.